marka argia, bilatu eta aurkitu dugu. Batzuk, udaleko eskarmentutik landutako esperientzia jarri dute mai gainean. Eta besteok, asmo eraldatzaile sakonak. Biak ala biak beharrezkoak dira une honetan. Gasteizen lehen indarra izango garen honetan. Enplegu eta politika sozialak sakon ezagutu eta eraldatzeko gaitasuna izango duen jendea dugu. Azkundean eta kapitalismoan oinarritutako hiri ereduari buelta emango diogu. Burujabetasunean oinarritutako batean bilakatzeko. Eta hori guztia jendartearekin batera eraikitzeko tresnak josiko ditugu. Talde honetan barne eta kanpoko esperientzia eskusesku koloretako Gasteiz hori udaletzean ere ikusteko. Ez dugu bakarri Gasteiz berria ondo kudeatuko, aldaketa politikoa eta sozialak sakontzeko politikak bultzatuko ditu Gasteizko udalak.